Arlusetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Galeper, izena, zoologian fasianidoen familiako hegazti galiformea, eperraren gorpuzkerakoa, baina txikiagoa eta lumajea arrea duena. Graniboroa da batez ere, eta sastraka eta soroetan egiten du abia. Europa, Asia eta Afrikan hedatuta dago. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu galeper hitzarentzat. Pospolin, kaia. Elurtiar hiztegira ere jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Xabier Mendiguren elizegiren bikingoen sorterrira liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Prestatzeko modu aldatzen zuen aste batetik bestera, lantegian urte gehiago zeramaten lankidei galdetzen baitzizkien errezeta berriak, beraiek ere galeperrak debalde jasotzen zituztenez, esperientzia handiagoa zuten eta hegazti haiek era diferenteetan maneatzen.